Erosketen garaia iritsi da urtero bezala, baina badakigu zein arrisku dituzten hauek. Adibidez, internetez erosketa bat egitea segurua dela bermatzeko, ondoko adierazleak egiaztatu behar ditugu. Web horriaren helbidea HTTPS hitzekin hasi behar da. Azken S horrek zerbitzaria segurua dela esan nahi du, alere, zenbaitetan, S hori ordainketa horrian bakarrik agertuko da. Giltzarrapo itxi bat, pantailako beheko aldeko eskuineko angeluan. Giltzarrapoa irekita badago, litekena da, gunea segurua ez izatea. Pantailaren beheko eskuineko angeluan giltza oso bat agertzen bada, webgunea segurua dela adierazten du. Jostailuak erostekotan, internetez edo establezimendu arruntetan, adi, CE iskiak agertu beharko dira kalitatezko eta segurtasunezko jostailuak erosteko.